Zuzena da hori, Ander? Bai. Bai. Ta horra heltzen zania makiltxo hori dauen tokira, hor ze gertatzen da? Kurba. Egin behar duzu kurba. Egin behar dira kurba. Hori da. Hori da. Hori da. Oin zu, Markel? Bai. Venga. Ba, badakizu ezer, hau dala poligono bat, bale? Eta zuzena dagoen tokia, horri deitze zaio, aldea. Eta hor kurba egiten dozun tokian, hori da, angelua. Bai? Angelua. Angelua, bai. Orduan, zenbat zuzen dauz? Kontau duzu ez ema zuzen indozuen, ibiltzerakoan? Aber, ba, kontau. Aber, ni? Bost zuzen? Bai. Ta zenbat angelu dauz? Zenbat makiltxo dauz? Bost be, bai. Bai. Hori da. Ba, hau da, pentagono bat. Pentagono bat. Penta gure dau esan bost. Hogeita lau, hogeita bost, hogeita zazpi. Oso ondo.